Inklusio aldarrikatuz, lehen martxa urdina trail egin dute ehunka gaztetxok. Inklusioa ere bada Domusa Teknik 40.000 lasterketaren baloretako bat, eta probaren lehen edizioan bezala, aurten ere horri heldu diote mendi lasterketaren antolatzaileek, marea urdinakoekin batera. Hala, lehen martxa trail urdina egin dute ikaskiroleko ehunka gaztetxok goiz partean. Bueno, hemen gaude Anoa gune urdinean eta trail martxa urdina bukatu berri. Lehenengo aldiz antolatu duzue aurten, zer moduz joan da? Bueno, gure ustez eta nik uste azkenin marea urdineko kide guztixen partez eskerrak ematiez zoragarri junda, jendien implikazioe, ikastetxin implikazioe, udalan implikazioa, dano beti eukitze du udanan babesa, eta gure aldetiken, ondo junda, baino jendin bultzada hori eukideulako. Eta bigarren bat antolatzeko modun? Nik uste baietz, esperientzixe ondo junda, gure azkenin helburue beti izatea aniztasun funtzional ezberdinei buruz ikusgarritasun hori aldan toki gehienetan ematie, eta trail martxa urdin hau bada modu bat bidiek urdintzeko, eta bidiek urdintze baldin maie hori ere toki guztixeta zabaltzeko. Bai, eta bueno, aurretik egin dituzue Paul Makurikin horrelako hitzaldi batzu, zer moduz joan dira? Paul Makurikin, hasieratik kontaktu izan zen undoko erreza beha daneako prezauen, eta egiz izan behak egin ditun bi hitzaldixek, aspeiti eta askoitikuek, nik uste mintzat erakargarrixek izan diela, guretzat heldu ezela oso ezigarrixek, eta aukera eman diu, gutako bakoitzek azkenin bizixe aniztasun funtzional batetiken. Baina ikustie oindikene mundu hori zezabal dan, eta naiz ezabala izen danok aukera dazketxeula gure ametsa betetzeko. Bueno, eta oin hemen, gune honetan, egun guztiko ekitaldi daude, ezta? Bai, dazketxe, jateku da nahi hainbete, gure musiki egongoa, puzgarrixek daude, por cierto, danai baita Euskola Belekuei, Juanpai, eta lagundu diuen, igual, erdixeka aztuko zatxit, baino danai eskerrak ematie baita, eta ekitaldixe bukakoie Laure Kaldin, eta gero iraungo beha azkeneko korrikala etorriko aseirela orden gutxitan, eta hemen egongo geha danai animatzen. Bueno, hemen dauzkeu, nola dezu izenazu? Julen. Julen eta? Manex. Manex. Bilok irten dezue martxa trail urdinien, ze moduz junda? Bai, nahiko ondo junda. Ehala, bueltia. Buelta motza o luzie, ze izen da? Nekau pixke hori, ondo pasau da lagunekin da, ondo. Eta oin, hemen aizate jolasien aizate ez? Sensibilizazio jolasa di hauek. Zuek hemen aizatena jolasten, ondo? Jolasetan? Bai, oso jarla jakitin nola ebiltza izan da besti zilarroa zin. Eta ze, ez da ainerrexa o? Hasieran kostazat. Zurire bai? Konukin txokatzen da. Gero harrapatzeo zuturu da bisillo. Osea, zean ibiltzeak urpildun aulkilien ibiltzeko ere berdiela habilidadik, ez da? Bai, asko gaina. Zurire ala iritzazu? Bai. Hoxe izango zen, ondo pasau, Ondo pasau, aio?